baina ez diete, ez da elkartasun kontua, ez da batek beste laguntzen diela, edo personai eredugarri batek erakusten diela beste izan da duten, ez dira horrelako jokoak planteatzen dira. Gehiago da, batek ikusten ditu beste arazoak, besteek ikusten dute batenak, konpartitzen dituzte, batzutan ez oso arrazoi altruistengatik, eta momentu batean, hiruek bate egiten dute, une batean, eta haien arteko topaketa horrek eragin egiten die hiruei. Eta, nik pixka bat, azaldu nahi nuena zen, harremanak egiazkoak balira, gauzak mugitzen dituztela. Naiz eta harreman horiek ez izan, hoberenak, ederrenak edo sakonenak. Azkenean, harremanak daudenean, aukerak daude. Eta gero bakoitzak ikusiko eta nortatik, naiz eta nola igual tristea iluna iruditu, baikortasun puntu bat ere daudela. Eta, bestela komentatuko nintzuen dire, bakardadea pasatzen dela. Bakardadea tratatzen da ere, ez bakarrik, harremanetan tratatzen da. Harremanak daudenean ere, bakardadea egon daiteke. Adibidez, bikoteak batzuk agertzen dira hor, eta, batzuetan bakartu egiten du bikoteak. Beste bakardadeak ere ikusten dira, harremanetan osatzen diren, adibidez, familia ezagatik, edo ulertu ezinegatik, edo dependentziengatik, adibidez, alkoholarekiko, edo beste dependentzia batzuk agertzen dira. Horiek ere, nesta harremanetan bakartu egiten dituzte pertsona. Eta bukatzeko, pixka bat, nik uste dut krisia agertu gabe ere, krisi ekonomikoaz ez da hitz egiten dugu, baina bai paisai soziala fondo ezala ikusten da persona batzuk oso egoera prekarietan bizi dira. Eta, hemen naiz eta gaso individualetan atentzioa jarri, bai dagoela presioa. Ikusten dela nola persona bakartuen dagoen jendea gehiago pairatzen dela. Eta hemen, naiz eta hortaz ez ditzen, ikusten